Arratsalde on guztioi, eskerrik asko gaur hona etortzeagatik, Sant Elmo Museoaren izenean. Dakizu moduan orain dela gutxi Gipuzkoa 1000 urte erakusketa ireki dugu. Eta, Gipuzkoa hitza dokumentatuta edo Gipuzkoa hitzaren erabilera idatzia lehen aldiz agertzen denetik 1000 urte ospatzen ditugu aurten. Eta erakusketaren bitartez, museoa, Sant Elmo Museoak gehitu nahi izan da ospakizun honetara, ez? Eta erakusketa horretaz gain, hilabete hauetan, hurrengo hilabetetan burutuko diren jarduera sorta zabal bat prestatu dugu, eta batez ere hitzaldi formatua izango dutenak. Eta, gaurko honekin, hasiera ematen diogu Miguel de Aranburu historialari elkartearekin batera antolatu dugun hitzaldi zikloa, ez? Apur bat erakusketan lantzen diren gaiak, apur bat modu espezifiko eta sakonago batean lantzea helburu izango duana, ez? Eta, komendatu aste honetan zehar izango ditugula hitzaldi gehienak, edo behintzat holan ziklo apur bat intensoago batekin hasiko dugula aste honetan 4 hitzaldi burutuz, eta gero, hemendik eta maiatzera arte, hilero hitzaldi bat gehiago izango dugula. Agian hasierakoak historikoagoak, eta amaierakoak igual landa garapena edo lurraldearen eraldaketa edo urbanismoa moduko gaiak ukituko dutenak. Eta, gaur gurekin ditugu Amaia Rojo, gaurko hitzaldia eskainiko digun historialaria, eta Josu Etxezarraga erakusketaren komisarioa. Eta, Josu, zuri pasatzen dizut hitza apura gaurko hitzaldia kontestuan edo jartzeko. Osondo. Eskerrik asko danoi, etortzegatik. Ni gaur hitz egingo dut ez komisario bezala, baizik eta Miguel de Aranburu Gipuzkoako historialarien elkarteko kide bezala, ezta? Eta, Argaitzek esan duen bezala, hitzaldi honen helburua da pixka bat, erakusketan landu diran gai batzuk sakonago edo aztertzeko eta ezagutzera emateko, ezta? Ze, erakusketan azkenean landu diren gaiak izan dira modu oso arinean edo edozeinek ulertu ahal izateko moduan, eta gaur, nahiz eta esan duen azalpenak modu divulgatiboan emango dituela, pixka bat, sakontasun handiagoz landuko da gai konkretu bat, ezta? Nahiz eta hasieran kronologia, zentzu edo, ardatz kronologiko batean egin dituen hitzaldi hauek, baina agenda kontuagatik azkenean trukatu egin dugu, nerea izango da ostegunean, eta Amaiarena gaur, nahiz eta kronologikoki nerea lehenengoa izan. Baina, gaur Amaia Rojo doktoretza egiten, bukatzear dago, Donostiarra da, eta bere gaia da, Sevillan dauden Euskaldunen komunitatea haien arteko harremanak, haien estrategiak han bizi irauteko edo han irauteko, eta berak azalduko digun moduan, irauteko estrategia horien artean daude haien diskurtsoak eta haien nortasunari buruzko azalpenak edo nolabait esateko. Eta besterik ez, horren harremana erakusketarekin, da konkretuki erakusketan azaltzen da Gipuzkoarrak 16. mendean zehar nola sortu zuten beren buruari buruzko errelato bat, jatorriari buruzko errelato bat, eta mitikoa, nolabait esateko, eta horren inguruan arituko da gaur Amaia. Eta besterik gabe, berari hitz emango digu. Lehenik eta behin eskerrak eman aurkezpenagaitik, eskerrak eman ere gonbidapenagatik, eskerrak ere zuei egun kaskar honekin honea gerturatzeagaitik, baita ere, hau estren bidez emango denez, etxean edo norbait jarraitzen ari zaigunari. Esan bezala eta komentatu den bezala, Gipuzkoako edo Euskal Probintzietako historiografiak dituen mito edo kondaira nagusi buruz hitz egingo dizuet. Hain zuzen ere, igual zuetako batzuk, nolabait kontzeptu hauek ezagunak badituzu ere, beste batzuk agian ez dituzu ezagutzen,
hain zuzen ere tubalismoa, eusko-iberismoa eta eusko-kantabrismoa mito edo errelato edo diskurtso identitario horiek, ez? Hitzaldi honetan, modu nahiko divulgatiboan saiatu naiz mito hauek eta probintziako aspirazio politikoak eta identitate diskurtsoek nola elkarreragin hori nola gauzatu zuten, hau da, zergaitik sortu ziren diskurtso hauek, zer dela eta hartu ziren edo mito horiek bultzatu edo aldarrikatu edo defendatu ziren, ez? Izan ere, kontutan eduki behar duguna da, historia eta mitoa orokorrean nahiko harreman estua izan dituzten bi errealitate direla. Hain zuzen ere, historia gaur egun ezagutzen dugun bezala, zientzia bezala edo elementu objektiboz jositakoa nahiko berantiarra da. Hain zuzen ere, historia Europako mendebaldeko historian zehar beti ere mitoz, leyendaz, osatuta egon izan da, eta orokorra genero literario bezala hartu izan da. Hain zuzen ere, helburu jakin batzuekin, nolabait, herri bat jatorri mitiko batekin kokatzeko, legitimizazio bila, edo menpekotasun jakin bat azaltzeko, aldarrikatzeko eta abar. Horrenbestez, kontutan eduki behar dugu, historia eta mitoak edo kondairak orokorrean elkarreragin handia izan dutela. Horrenbestez, hitzaldi honetan, esan bezala, Gipuzkoan eta Euskal Probintzietan jaso diren historiografikoki garrantzitsuenak izan diren mitoak azalduko dizkizuet, batez ere jatorria propio erdiaroan bazuten ere, aro modernoan aldarrikatu eta defendatu zirenak. Eta ikusiko dugu zergaitik aro modernoan aldarrikatu ziren, defendatu ziren edo sutsuki, esan bezala hori bai, defendatu ziren, zer eta zertarako egin ziren, ez? Esan bezala, mito hauek edo errelato hauek nolabait identitatearekin ere harremana daukat, hain zuzen ere, direlako nolabait zer geran gu edo nundi gatozen gu adierazpen hori nolabait biztanlegoak proiektatu nahiko duena eta asimilatuko duena. Horrenbestez, beharrezkoa iruditzen zait, mehoiora jun aurretik, pixka bat identitatea zer den edo tresna bezala nola aztertzen den azaltzea. Hain zuzen ere, identitatea nolabait sentimendu bada, ez da zerbait zehatza, ez da zerbait hertsia, ez da zerbait moldatu ezin dena edo ez dena elikatzen, guztiz kontrakoa da. Elikatzen den zerbait, moldatzen da, aldagarria da, eta horrenbestez kontutan izan behar dugu 3 elementu nagusi ere badituela. Alde batetik, norbanakoak sentitzen duena. Norbanakoak sentitzen duena da adierazpen pertsonala, baina gaur egun ere hemen edozein eseriko bagenu hemen galdetzen euskal identitatea zer den edo zer sentitzen duen, ziurrenik bakoitzak erantzun desberdina emango luke edo osagarri desberdinak izango lituzke naiz eta gehienak ziurrenik elkar konpartitu edo ez. Noski, horregaitik gaur egun norbait eseriko bagenu hemen, hori badaukagu, informazio hori badaukagu, atzera egitea hori ezinezkoa da. Hau da, historialariok gaur egun oso zaila daukagu norbanakoen identitate pertsonal hori nolakoa zen jakitea zehazki, hain zuzen ere adierazpen pertsonalak oso urriak direlako, eta gainera 16. mendean ikusten duguna da identitateare zerbait aldagarria zela. Hain zuzen ere, bezala, nik euskal merkatariak ikertzen ditut Sevillan, eta merkatarien artean ikusten dugun elementu oso garrantzitsua da merkatari baten identitatea dirua dela. Horrenbestez, merkatari batek identitatea aldatzen zuen diruaren, lanaren, beharraren arabera, eta ikusten ditugu merkatari batzuk, noizean behin, identitate jakin bat esanez, eta beste batzuetan identitate hori aldatu egiten dute, kontestuaren arabera edo beharraren arabera. Esan bezala, horregaitik, norbanakoak sentitzen zuena, oso elementu abstraktoa genuke. Bestalde, eduki behar dugun ere kontuan da, identitatea ere badela taldeak proiektatzen duen zerbait. Eta hau da, hitzaldi honen funtsa. Hau da, taldeak, probintziak edo dena delako horrek kanporaka zer proiektatzen duten. Hau da, zer ziren edo nolakoak ziren
produzitzen duten edo gastatzen dituzten baliabide horiek, ez? Inguru hontan kokatuko genituzke adibidez probintziak baliatzen dituen historiaren ekoizpena edo diskurtsoen aldarrikapena, instituzioetatik ere egiten dena, bai eta gorteko agentetatik, eta barreta hau da, gutxi gora bera, hitzaldi honetan sakonduko duguna, ez? Hau da, zer proiektatu nahi duen taldeak. Eta txanponaren beste aldea genuke zer den kanpotik antzematen den, hau da, naiz eta taldeak ideia batzuk edo diskurtso edo relato bat proiektatu, bestalde nola jasotzen den. Euskaldunen kasuan, amase, esan bezala, aro modernoan sakonduko dugu, izan ere, esan dizuan bezala, diskurtso gehienak erdi arotik existitzen badira ere, aro modernoan nolabait indarra hartuko dute eta protagonismo hartuko dute, eta aro modernoan Euskaldunen irudia bi elementu nagusiren baitakoa zen. Alde batetik, itsas trebetasunaren irudia zegoen. Normalean hauek, kanpotik asimilatzen diren irudi hauek badaukate estereotipotik. Kanpotik atzematen zuten horiek alde batetik Euskaldunak ikuste zituzten. Marinel prestu, burdinari lotutako lanetan trebeak, baita ere itsasoarekin eta itsasgintzarekin zerikusi haukan guztiarekin, ez? Esan bezala irakurri dezakezuenez, hau atera dut, erreferentzia egiten Euskal probintzia eta jaurerriari, ona esaten du, ez? Los que moraban en el condado de Vizcaya y en la provincia de Guipúzcoa son gente sabia en el arte de navegar y esforzados en las batallas marítimas, y tienen naves y aparejos para ello. Y en estas tres cosas eran más instructos que ninguna otra nación del mundo. Ikusitzela alde batetik dago irudi hori, non Euskal itsas trebetasunaren irudi positiboa dagoen, eta beste batetik daukagu kontrakoa, eta da Perutxoren figura dela nolabait irudi arketipo barregarri bat. Hain zuzen ere, aro modernoko literatura eta antzerkigintzan normalean pertsonaiak errepikatu egiten ziren eta errepikatzen zen pertsonaia komiko esanguratsuena zen Euskalduna. Euskalduna zen hartuta paleto bezala, eta Euskaldun figura honi deitzen zitzaion edo orokorrean deitzen zen Perutxo. Normalean zen morroia eta bere baliabide komiko esanguratsuena zen gaztelaniaz traketxa zela, eta beraz, hizkuntza gaizki erabiltzen zuela, eta horregaitik izenak eta bar aldrebes aipatzen zituela. Hori baliabide komiko oso orokorra. Ez bakarrik Celestinan edo Tinelaria obran, eta agian famatuna Don Quixoteren obran ere badago bizkaitarraren, Sancho Azpeitiaren oso ikuspegi kritikoa zentzu horretan. Horregaitik garrantzitsua dara ezainbeste eta, bezainbeste ez, zer proiektatzen den eta zer jasotzen den. Bezala, aro modernoa garrantzitsua da kontutan eukitzea, hitzaldi hontan aro modernoaren testuinguruan kokatuko garelako, hau da, periodizazio tradizionalaren baitan, erdiaroa eta gero, hau da, printzipioz Amerikaren aurkikuntza hori gertatzen den momentutik, Frantziako iraultzaren bukararaino, ez? Mende horiek 16, 17, 18, ez? Mende horiek lirateke. Eta esan bezala diskurtsoek orokorrean oinarria erdiaroan badutere, hau da, harreko garaian, egia da, aro modernoan gertatzen diren aldaketek bultzatzen dutela diskurtso hauek eukitzea funts edo zentzu bat. Hau da, aldarrikapen horren atzean helburu jakin batzuk egotea. Hain zuzen ere, diskurtsoiek badutelako zer helburu edo zer nahi atzean. Honek ematen du beste hitzaldi baterako, beraz hemen ez naiz batere luzatuko, eta oso modu sinplean esan aro modernoan hainbat aldaketa gertatzen direla modu global batean, ez Europan bakarri baizik eta gaztelako eta monarkia hispanikoaren baitan, eta baita ere probintzietan, Bizkaia jaurerria zen, baina Gipuzkoako probintzian, zeinak erdiarotik jarraiki gertatzen dena da, foru legeen kontestu horretan guztian, ahaide nagusiak, hau da, erdiarotik zeuden ahaide nagusi horien protagonismoa apaltzen joaten da, eta udalak edo bilak direnek eta horien hermandadeak eta beste protagonista batzuen presentzia askoz ere zentralagoa bihurtzen da.
Horren bestez ere, ez bakarrik foruak, ez bakarrik hainbat privilegio, horrek guztiak bultzatzen duena da diskurtso horiek eukitzea funtzionalitate jakin bat monarkia hispanikoaren barruan. Diskurtsoen helburua da zergaitik Gipuzkoa onena, lehena, kristauena, fidelena den adieraztea. Eta esatea, defendatzea eta aldarrikatzea da. Monarkia hispaniko horren baitan, nolabait, legitimizazioa eta posizio egokiena bilatzea. Ikusi bezala, eta hemen berriro errepikatuko dut ideia, baina kondaira historikoa guztiek bilatzen dutena da monarkiaren konposaketa hauek guztietan nolabait probintziaren aspirazio politikoiek modu egokienean kokatzea. Horretarako, pertsonaia jakin batzuk imaginatzen dut ezagunak zaizkizuela, eta kontutan eduki behar dugu historian orokorrean oso gutxitan dauzkagula izen eta abizenak. Hau da, historiako gertakari gehienetan behar dira pertsonaia asko, elkarreragin ugari, hau da, ez da bakarrik pertsona jakin batzuek posible dutela hau dena lortu, baina egia da modu egokienean sintetizatu zituzten diskurtsoak izan zirela pertsona hauek lirateke modu orokorrean edo modu popularran esan da Dream Team liratekenak, eta batzuk imaginatzen dut ezaguna zaizkizuela, Juan Martínez de Zaldibiaren Suma las cosas cantábricas y guipuzcoanas, daukagu ere Esteban de Garibairen Libros del Compendio Historial, 1571an publikatua, eta Andrés de Pozaren de la antigua lengua y poblaciones, hementxe pixkan moztuta agertzen da, baina horixe. Hauek esan bezala sintetizatu zuten modu egokinean jarraian azalduko ditugun mitoiek, eta pixka bat izan ziren kronikalariak, legelariak, eta abar, eta hainbeste askorekin batera egin zutena izan zen diskurtso horien korpusa eta eraiki ez. Izan bezala, ez ziren bakarrak izan, noski, badauzkagu ere beste batzuk oso famatuak, Otxo Alvarez de Isasagak egin zuen Gipuzkoarren historiaren eskuizkribu bat, beran, Juan Pérez de la Zarraga ere badaukagu, zeinetan, hau famatua da, hain zuzen ere euskerazko hartzain narrazioa daukagulako beria, baina hartzain narrazio horretan jarraian ikusiko ditugun diskurtso horien aztarnak ere badaude, baita ere Jeronimo de Arbolantxe eta Baltasar de Txabe Zumaiarra ditugu adibide. Honek guztiak garamatza, orain jarraian aztertuko ditugun mito eta kondaira edo diskurtsoetara. Eta ekarri zuet hemen pasarte bat dela Charles Daviller, frantses noble kolekzionista batek Euskal Lurraldei buruz eginiko laburpen txiki bat, eta iruditzen zait nahikoa proposa ekartzea jarraian aztertuko ditugun mitoio guztiak sintetizatzen dituelako. Irakurriko dizuet. Es tal vez el país de Europa que con mayor pureza ha conservado sus viejas tradiciones raciales, de carácter y de lengua. Estos intrépidos montañeses, que supieron resistir con éxito a los romanos, a los godos y a los árabes, siempre han sido celosos defensores de su independencia y de sus libertades. Gozan desde hace siglos de ciertos derechos o prerrogativas, los fueros. Se dice que los vascos todos se creen hidalgos y los más puros y más antiguos caballeros de España. Los vascos, como todo el mundo sabe, hablan una lengua peculiar, comprensible solo por ellos. Llaman a su lengua éuskara y a su país euskalería. No hay fábulas ni absurdos que no hayan sido dichos a propósito del vascuence. Era la lengua que usaba Adán en el paraíso terrestre, o como dice otro, la lengua de los ángeles, que, traída en toda su pureza por Túbal, mucho tiempo antes de la confusión de la Torre de Babel, se hablaba en toda la península, etc. Hay incluso un dicho español según el cual el mismo diablo, después de haber estudiado en Bilbao durante 7 años, no consiguió aprender más que 3 palabras. Bueno, esan bezala, noski ikuspegi kritiko batekin ere egiten du, baina jarraian aztertuko ditugun mito hauek gutxi gora bera kokatu egiten ditu. Eta horietan lehenengoa, eta imaginatzen dut, agian ezagun nahi izan daitekena da tubalismoa. Irakurri dugun bezala, tubalekin zerikusia duena. Hain zuzen ere, tubalismoak
bazuen jarraipena iberiar historiografian, hau da, ez da Garibai edo Pozak asmatzen duten zerbait. Baizik eta Jimenez de la Rada edo beste idazle batzuek jada aipatzen zuten Tubal, Noeren biloba, Iberiar penintsulara etorri zela eta bertako lehen biztanlea izan zela, eta noski Iberiar penintsula populatu zuela eta Iberiar penintsulako lehen erregea izan zela. Batzuek kokatzen zuten Pirineotan eta Ebro ibaiari izena eman ziola, beste batzuek ere Andaluzian denbora pasa zuela, baina euskal apologistek egiten dutena da Tubalen iritsiera euskal probintzietan kokatu. Hori da beraien ekarpen hori, hau da, Tubal euskal probintzietara iritsi zen eta bertatik, Iberiar penintsula populatu zuen eta bertako lehen erregea izan zen. Hori guztia nola sostengatzen da edo zer argumenturen bitartez ematen da? Eusko-iberismoaren mitoarekin. Ikusko egun bezala, mito hauek orokorrean ez dira, batak ez du bestea ukatzen baizik eta normalean batak bestea gehitu edo elikatzen du da. Bateragarriak dira bere osotasunean. Esan bezala, eusko-iberismoa da mito bat edo diskurtso bat zeinak aipatzen duen lehenengo Iberiar penintsulako biztanle horiek guztiek euskeraz egiten zutela. Zergaitik, Tubalek berak hizkuntza hori ekarri zuelako. Hau da euskera, Tubalen hizkuntza, euskal lurretan finkatzearen ondorioz izan zen Iberiar penintsulako lehen biztanle horien guztien ama hizkuntza edo hizkuntza originala. Hora, galdu zutena, euskal lurretan izan ezik. Hemen daukagu adibidez, Zaldibiaren pasarte bat, bere Suma de las cosas cantábricas y guipuzcoanas, honela esaten du. Bien se entiende haber sido la materna de ella, hasta que los romanos vinieran a ella, imaginatzen dut ari dela Iberiar penintsulari buruz, y la sujetaron y plantaron su lengua, llamada romance. Salvo en aquella región donde siempre ha permanecido la primera lengua, que aún es grande argumento no haber sido señoreada. Es referentzia eginez euskerari. Ez hori bakarrik, esan dizudan bezala, orokorrean etzen bakarrik, elitetatik edo udal instituzioetatik edo kronista edo legelarietatik egiten zen defensa, baizik eta eliz gizonek ere diskurtsa hauek asimilatu eta aldarrikatu egiten zituzten. Eta adibidez ekarri dizuet, Utergako abadea zen Juan de Beriainek jasotzen zuen pasarte hau. Pixka bat, ideia berdinarekin, ez? Hau da, Tubal, hijo de Jafet, que fue hijo tercero del justo y perfecto Noé, habló y enseñó en este reino la lengua de vascuence. Y después acá, hasta el día de hoy, se ha conservado la muy noble ciudad de Pamplona y en toda la tierra vascongada. Ikusteko, lotzen dela zuzenean euskera, Tubalekin edo, jatorri bibliko bat ematen zaio, Babelgo dorrearekin ere lotzen da, eta horren bestez, horrek guztiak ematen dio pisua edo argumentu bihurtzen da, ez? Esan bezala, Tubalek ekartzen duen hizkuntza, penintsulako lehena, eta penintsulako lehenengo biztanle horiek edo ibero guzti horiek, ikasiko zuten lehenengo hizkuntza edo zeukate lehenengo hizkuntza euskera zen. Baina, probintzietan, beste zonaldetan ez bezala, mantendu da hizkuntza, beraz hori litzateke sinonimo, lurralde horiek ez zirela inoiz menperatuak izan. Izan ere, ama hizkuntza edo lehenengo hizkuntza, Gaztelako edo probintzietako beste lekuetan ez bezala, garbia eta aldaketa gabekoa mantentzen zelako. Hau da, Tubalen iritsierako zonalde berdinak jarraitzen zuen inolako nahasketarik eukigabe. Hau etzen bakarrik probintzia barrutik egiten zen defentsa edo asimilatzen zen diskurtsoa. Hain zuzen ere, Lucio Mareo Sikulok bere Cosas Memorables de España liburuan, obra nagusi hortan, 1529an ere, ideia hori ere mantentzen zuen. Igual irakurriko zuen, bazpa ere altuan irakurrikoet, edo zuma emango diot bestela. Eta bere lan horretan jartzen du, ez? ¿Cuál fue antiguamente la lengua española? Eta berriamen. Los primeros moradores de España, según que algunos dicen, todos hablaron la lengua vizcaína.
hasta la venida los romanos y cartaginenses. Hau da, erreferentzia egiten zaio lehenengo biztanle horiek euskera egiten zutela, baina nolabait konkista baten ondorioz nahastu egin ziren batzuk, territorio jakin batean izan arren. Hau da, Euskal Probintzietan, ez? Berriro ere jarraitzen dugu eta jartzen du. Aunque los vizcaínos en todos estos siglos y mudanzas de tiempo nunca mudaron su lengua ni costumbres. Hau da, nola ez zuten euskerak mantentzearen arrazoia da hori, ez zirela inoiz menperatuak izan edo nahastuak izan, ez? Berriro hemen ere Babelgo Dorrearen erreferentzia hori, eta hemen errepikatzen da, ez nahastearen edo ez menperatzearen ideia hori, ez? La cual manera de hablar, como por la venida de gentes extranjeras en España, se haya mudado o corrompido. Quedó solamente en los vizcaínos y sus comarcas sin mudanza ninguna. Eta hemen jartzen du arrazoia. Por la soledad de aquellas regiones y el poco trato y conversación que tenían con los extranjeros. Lucio Mario Sikulo ematen duen arrazoia, hau da, Euskal Lurretara erromatarrak etorri izana eta beraz euskera mantentzea eta nolabait inolako nahasketarik gertatu ez izana litzateke alde batetik, orografiagatik o menditsua por la soledad de aquellas regiones eta gero bestalde por el poco trato eta conversaciones, hau da, nolabait ikuspegi pasibo bat eskaintzen du, ez? Euskal Lurretan etzelako inolako traturik egon, etzelako inolako bateratzerik egon, eta horregaitik, etzelako erromanizazio prozesu hori gertatu. Euskaldunek ideia honen kontra egingo dute, eta askoz ere jarrera aktiboagokiko dute. Hau da, erromatarrak ez ziren honea iritsi, hau da, euskaldunak ez zirelako menperatuak izan, ez zirelako garaituak izan. Hau da, ez da pasiboki etzelako, mendikatengatik edo dena delakoengatik inolako beste influentziari jaso, baizik eta modu aktibo baten euskaldunak ez zirelako inoiz menperatu, ez da garaitu, ez da konkistatuak izan. Esan bezala, euskeraren papera funtsezkoa da garai honetako mentalitatean, batez ere lehenengo hizkuntza original edo primigenio bezala, eta Lucio Marineo Sikuloren obran ikusten duguna da, 1929an badaukagula hiztegi txiki bat, iruditu zaitela oso interesgarria honea ekartzeko, eta ikusezak zuen bezala, gaur egungo gure hitz antzekoak dauzkagu, ez? Kasa etxea, sole guzkia, luna irargia, estrella izarra, eta barrez, eta hementxe dauzkagunak dira ere zenbakiak. 1 bat, 2 bi, 3 iru, 4 lau, ikusten ez duten bezala, garai hortan, euskerak bazuen nolabait protagonismo jakin hori. Eta, eusko-iberismoaren beste alderdi bat ere, argudioak edo gehitzen joaten ziren, eta hemen daukaguna ere da, Baltasar Etxaberen obran, toponimiarekin ere jolasten du, ez? Hain zuzen ere, berriro errepikatzen da, el origen de la lengua vasconga da, lehenengoa da, eta azalpenetako bat, litzateke toponimiaren ikuspegitik. Adibidez dauzkagu hemen jarrita, lehenengo pertsonan da, Tubalen lehenengo pertsonan, azaltzen du, eta gutxi gora bera hori, jartzen du, Tubalek lehenengo pertsonan azaldu izan balu bezala, adibidez jartzen du. En nuestra dichosa población, donde ahora se llama Colibre en Cataluña, a quien le puse el nombre Ulibarri o Erriberri, que quiere decir tierra nueva, como eran sí por entonces. Eta gero adibidez, berriro hemen ideia berdina, ez? Donde para dulce memoria y recordación de nuestra amada patria, la Armenia, o da, Tubal principios datorren lekutik, pusimos nombres a algunas partes que a nuestro parecer tenían mucha similitud y apariencia con las que allá dejamos, particularmente las montañas fértiles de Gordella y la de Aralar y la del río Araje y la misma Armenia, que quiere decir montaña pedregosa. Toponimiare erabiltzen zuten pixka justifikatzeko hori hizkuntzaren eta mito hauen jatorria eta argumentuak azkenean denak gehitzen ziren. Esan bezala oso
garrantzitsua da behintzat eukitzea ideia, garai hortako euskal nortasuna etzela konfliktoan sartzen orduko monarkia hispanikoaren iruditegian. Baizik eta kontrakoa, elkar asimilatu eta elkar bateragarriak ziren. Esan bezala, esan dizuet, probintziek edo jaurerriek edo entitate guztiek bilatzen zutela monarkia hispaniko konposatu horren baitan nolabait beraien aspirazio politikoak betetzea. Hortan, mito hauek ere helburu hori zuten. Horren bestez, baskonizazio prozesu horrek eramaten du euskara eta monarkia hispanikoaren bateratze hori, badibidez anekdota honetan laburbiltzera. Eta López Martínez de Isastik honako hau jasotzen du, eta da, el emperador Carlos V de gloriosa memoria gustaba de hablar vascuence. Ikus dezazuen ere, euskerak zer puntutako argudio identitario baliagarria zen kasu honetan. Etzuela gaur egun guk euskerarekin daukagun harreman berdina. Hain zuzen ere, gaur egungo euskal identitatean, hizkuntza izan daitekein handi batean oinarri sendoa, euskalduna euskera duena, baina garai horretan etzen hain elementu kulturala baizik eta diskurtso jakin bateko argudio nagusia. Horren bestez, beste elementu funtsezkoenetako bat, hori guztia azaltzen duena eta nik uste dut aipatu dudala lehenago da, inolako asimilazio edo menperakuntza gabeko herria. Hain zuzen ere, Eusko Kantabrismoa ere hildo horretatik doa, eta praktikamente diskurtso honen jatorria da euskal probintzia hauek ez zirela erromatarrengatik menperatuak izan. Hau da, Kantabria zarraren hildo horretatik, hau da, heroizismo edo epika jakin bat eskaintzen zaie zeinetan ez ziren erromatarrengatik garaituak izan. Hau, askoz gehiago luzatuta, ez ziren ez erromatarrengatik, ez mairuengatik, ez da ere juduak inola ere etorri, eta abarrez, horren bestez, helburua da adieraztea euskal probintziak ez zirela sekula ere konkistatuak izan. Eta horregaitik, hizkuntza purua mantendu zuten, garbia mantendu zuten, eta beraiek ere puru eta garbi mantendu ziren inolako menpekotasunik edo konkistari jaso ez zutelako. Hemen ekarriko izkizuet, bertso bizkaitarrak deritzen, bertso batzuk, eta honek ere pixkat erakusten dugu ez dela enbeste elitatik bakarrik proposatutako diskurtso batzuk, baizik eta zeharka badere ikusi dezakegu nola klase popularragoak ere nolabait asimilatzen dituela diskurtso jakin hauek, hori zeharka badira ere. Eta, gainera ere kontestua nahiko interesgarria da. Izan ere, 1688an argitaratu ziren eta garai horretan Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko konflikto bat zegoen. Bizkaiak debekatu egin zuelako mea esportatzea eta Gipuzkoak asumitu zuelako hori bere aurka egindako neurri bat zela. Hori dela eta Gipuzkoak erabaki zuen Bizkaiarekin komertzioa etetea eta erregera korteko agenteak bidaltzea eta barrez. Orduan, testu inguru horretan bizkaitarrek, edo uste bertso hauek anonimoa direla, Gipuzkoari abesten dioten bertso batzu dira. Bizkaia Gipuzkoari, Gipuzkoak neurri hori jarri izanagatik. Tarte hontan, zeharka bada ere, Bizkaiak gogorarazten dio Gipuzkoari erromatarrak garaitzen kide edo bidelagun izan zituztela. Hau da, Eusko Kantabrismoaren tesia edo diskurtsoa zeharka ere asimilatzen da ere beste edo klase popularragoen tartean, ez? Adibidez horrela dio, Tolosaldeko mendia zeure agin horria entzutea dot giza erraia handia. Romanoak logradu eban intentoaren erdia, beretutea probintzia. Esan bezala, tesi Basko Kantabristak ikusten dira, hain zuzen ere, Bizkaia gogorazten diolako Gipuzkoari hori, haizu gu egon ginen zurekin erromatarrak garaitu genituenean. Horrekin lotuta ere, ekarri zuet beste adibide bat, iruditzen zaitela nahiko divertigarria eta interesgarria ere, eta da, Ezijako konbentu batean, Sevilla ondoan, Andaluzian, 1619an olerki sorta bat argitaratu zen euskeraz idatzia bertan zeuden euskal elizgizon batzuen partetik. Eta bertan noski,
Euskal Probintzien aldeko diskurtsoak ikusten dira, eta batez ere, tubalismoa, basko-kantabrismoa eta eusko-iberismoa ere antzematen dira, baina beste argumentu gehiago gehitzen zaizkiolarik. Adibidez, azaltzen da, tubalen mitoa azaltzen dute, baina gehitzen da, tubalek Euskal Lurraldetan umeak izan zituenez, Noe, aitona, ume horiek bisitatzera joaten zela. Eta Euskal Herrira maiz etortzen zenez, Euskal Herrira kristautasuna berak eramantzuela, eta hori dela argudio nagusia Euskal Lurretan kristautasuna hain ondoz eta fedea sustraituta hain ondo egotearen arrazoia. Era berean ere, aipatzen da, Euskal Herrian erromatarrak sartu ez izanaren arrazoi nagusia Euskal Lurretako burdin ona litzatekela. Ikusi bezala, garai horretan Euskal Burdinak bazuen nolabaiteko ospea, merkatarin artean ere zen gehien salerosten zuten artikulu izarra, horren bestez, ikusten duzen bezala, argudioak beraien presentearekin ere nolabait elkarlotzen ziren eta diskurtsoak elkar eragiten ziren. Ikusi bezala, ez dira batak ez du beste aukatzen, baizik eta gain jarri egiten dira argumentuak. Beste tesi basko-kantabristaren edo eusko-kantabristaren adibide esanguratsuena Gipuzkoako armarria genuke. Hain zuzen ere, inskripzio honetan Fidelissima Bardulia nunkan superata, barduluak lirateke erromatarren garaian zeuden Gipuzkoako biztanleak, eta inskripzio honetan nahiko agerian gelditzen da barduluak inoiz garaitu ez zirenaren ideia hori. Hain zuzen ere hemen, 2 bardulo agertzen dira. Baina hori gutxi balitz, 1789an, 3 arbol hauek, direla aginak edo erderaz tejo, 3 arbol hauen kondairaren zergaitia ere jaso zuten. Eta honako hau litzateke. Los 3 árboles verdes representan la tierra montuosa de Guipúzcoa. Algunos curiosos quieren decir que los árboles tejos representan las muertes que con el bueno de este árbol tomaron los cántabros guipuzcoanos en la guerra que con el emperador Octaviano tuvieron por no rendirse al Imperio Romano. Hau da, arbol hauek, representatuko lukete barduluek edo, kantabroek edo dena delakoek, hau da, bertako biztanleek nahiago izan zutela suizidio kolektibo hori erromatarrengatik menperatuak izan baino. Ez da soilik Gipuzkoako lurretan ematen den mito bat, izan ere egon naiz ikertzen eta Galizian ere badaukate beste horrelako mito bat, monte ez daki zer ditzen dela, eta ere adierazten dute hori, talde baten suizidio kolektiboa erromatarrengatik menperatuak izan aurretik. Beraz, ez da ere oso mito originala, ez? Baina, ikus dezazuen. Beste elementu garrantzitsua, eta hau ez da diskurtso bat, bezik eta da errealitate juridiko bat, baina garai horretako identitatean berebiziko garrantzia duena, eta da, agian pixkat abstraktua azaltzen, da kaparetasun unibertsalaren afera nagusi hori, erderaz hidalgia unibertsal deitzen dela, agian zuetako batzuek ezagutuko duzute, baina bestela labur bilduz da erdi arotik aro modernora doan prozesu geldo bada, zeinetan da fikzio legal bat nun onartzen den Euskal Probintzietako, Jaurerriko, Bizkaiko Jaurerriko, Gipuzkoako Probintziako, Nafarroako baiara eta Arabako baiara batzuetako biztanleak jatorriz kapareak direla. Zergaitik, orube kaparekoak direlako, eta baina, labur bilduz eta oso sinpleki, jatorriz gipuzkoar bat jaiotzez berez kaparea zela. Hau da, kapare izatea da noblezia izatea, naiz eta nobleziako azken maila izatea, baina, noble izatea, eta horrek onura eta privilegio batzuk ematen zituen, adibidez, petxeroek ordaintzen zituzten petxoak ez ordaintzea, gero beste epaitegi batzuk izatea, da epaitegi edo epaile bereizi batzuk izatea, edo adibidez zorrengatik kartzelaratu ez izateko aukera eukitzea, ez? Horren bestez,
onura eta privilegio batzuk eskaintzen zituen, eta hau batez ere identitatean oso interesgarria da, hain zuzen ere, ez delako probintzia barruan aldarrikatzen den zerbait, baizik eta probintziatik ateratzen denean aldarrikatutako zerbait. Izan ere, esan bezala, berdintasun juridikoa ematen zien probintziako guztiei, naiz eta horrek ez duen suposatzen inola ere gizarte horizontal baten aurrean gaudenik, desberdintasunak jarraitzen zutelako, baina Demagun adibidez, Azkoitiako merkatari batek Azkoitian ez zuen bere kaparetasuna aldarrikatuko, ez zuelako zentzurik kapareen herri batean kaparetasuna aldarrikatzea. Behin Azkoitiatik kanporaka emigratutako pertsona horiek ordea egiten dutena da lehenengo gauza edo bigarrena, haien kaparitasuna aldarrikatu. Izan ere, kanporaka eta are gehiago nik ikertzen ditudan kasuetan, merkatarien kasuan Demagun, Sevilla bezalako hiri kosmopolita batean, euskaldun hauek beraien leinuagatik, hau da, edo gipuzkoarrak izateagaitik, aldarrikatu zezaketen eta defendatzen zuten beraiek kapareak zirela. Eta beraz, besteek ez zituzten privilegio batzuk zituztela. Merkatari batentzako, imaginatu, ze erakargarriak, adibidez, gainontzeko ordaintzen zituzten zergak ez ordaintzea, edo eta beste epaile batzuk eukitzea, eta are gehiago zorrengaitik ez espetxeratzea. Hori dela eta ikusten duguna da, aldarrikapen hori batez ere kanporaka egiten dutenean hasten dela. Eta beraz, beraien gipuzkoartasuna edo beraien leinuaren identitate aldarrikapen hori batez ere emigratzen dutenean egiten dela. Eta aro modernoan, Gipuzkoan edo Bizkaian baldin badago zerbait da oso probintzia emigrantea direla eta monarkia hispanikoaren zonalde edo Europako merkataritza plaza nagusietan aurkitzen ditugula euskal komunitateko kide izugarri, nahiko handiak. Egiten zutena da, hemen ikusten duzen bezala, kapare exekuzio titulua eskatu. Hau da, merkataria edo denaelakoa edo zapataria edo zilargina kanporaka ateratzen zenean, egiten zuena zen alde batetik bere kaparetasun hori aldarrikatu. Eta hori muturreraino eraman da epaitegietaraino joaten ziren, hain zuzen ere kapare exekuzio titulu hau lortze aldera. Batzuetan asko dilatatzen zen, beste batzuetan prozesua motzagoa zen, batzuek ez zuten lortzen, hau da, batzuetan arrakastatxoa zen, baina badira kasuak ikusten dugunak ez zutela lortu kaparetasun hori lortzea, ez? Eta hemen txertatu dizuena da Juan Sánchez de Aramburu, Azkoitiako merkatari baten kapare exekuzio titulua, gizon hau Sevillan aritu zen merkataritzan, eta Gipuzkoan kapare titulo originala mantentzen da, hain zuzen ere berak testamentuan Gipuzkoako probintziari utzi ziolako. Beste batzuek ura jarraitzeko adibide izan zezaten. Beraz ikusten dugun bezala, elkarreragina eta nolabait diskurtsoa guztien defentsa hau, etzen bakarrik elite batzutatik eraikitzen, baizik eta gizarteak oro har ere asimilatu eta aldarrikatzen zuen zerbait zen. Alde batetik oso pasaporte erakargarria zelako, kanporaka emigratzen zuten hoientzako. López Martínez de Isastiren hitzak jarraituta, berriro ere ideia hau ikusten dugu, ez? La nobleza de los naturales y originarios de Guipúzcoa, bien conocida está por todo el mundo, por haberse conservado desde su principio en sus solares conocidos, con mucha pureza, sin mezclar de otras naciones extranjeras, como se ve en su lengua vascongada, trajes y modo de vivir. Hau da, berriro ere ideia hau da. Ja ez bakarrik Tubalen kokatzen dutela beraien jatorria, baizik eta euskerarekin eta nolabait inola ere menperatuak edo nahastuak ez diren herri bat direnez gero, beraien jatorri noble hori antzinakoa litzateke. Ez baita beraien kondizioa inola ere nahastu, ez menperatu ez ezer. Horrek noski zer sortzen zuen? Kanpotik ikustea ere ez bakarrik taldeak zer proiektatzen duen, baizik eta kanpotik ere nola ikusten ziren ikustea nahiko interesgarria eta nahiko divertigarria da. Eta esan bezala batzuek lortzen zuten beraien kaparetasuna defendatzea, hain zuzen antzinatik nobleak zirela, gipuzkoarrak izateagaitik eta abar, eta hori epaitegi batean onartzen zitzaien, baina orokorrean horrek ere nolabait kritikak edo burlak ere jasotzen zituen. Eta esan bezala, badaukago adibidez Perutxoren figura,
Esan dizudan kasuan, Perutxo da protagonista, pertsonaia, baliabide komikoetarako erabilia eta normalean zen B ofizioak zituen pertsona. Hau da, kateto bat zen, edo B mailako ofizioak zituenez, eta euskeraz bakarrik zekienez, gaztelaniaz trakets mintzatzen zen. Baina aurkezten da kapare bezala, hau da, kapare zela bazekien. Orduan, hor dago pixkat burla edo egiten zitzaion kontraesana, ez? Eta Celestina obran Perutxoren kanta zatian, honako hau esaten du. O Perutxo, Perutxo, cuán mala vida hallada le tienes. Linaje hidalgo, tu caballo limpias. No falta de comer un pedazo de ogia. Referentzia egin ez de, zu kaparea edo hidalgoa kontsideratzen zera, baina zuk zaldia garbitzen dituzu, ez? Hain zuzen ere, emigrantzen zuten askok, arrakasta sozial eta politiko edo ekonomiko handia izan bazuten ere, gehienetan euskal merkatariak askoren morroi izan ziren, ikasle izan ziren, eta, ofizio basuak ere izan zituzten, ez? Testu inguru horretan, edo hipokresia hori kritikatuz, ekarri dizuet Hernando del Pulgar, Burgosko merkatari bat, zeinak kritikatzen duen Gipuzkoako probintziak ezarritako neurri bat. Azken batean, Gipuzkoako probintziak ez zituen bakarrik diskurtsoak elikatzen edo aldarrikatzen, neurriak ere jartzen zituen, defendatzen zuen hori, nolabait, sostengatu zedin, ez? Eta horregaitik, jarri zituzten neurrien artean, demagun mairu edo judua zen inor probintziatik botatzea, edo ezkontzea debekatzea kanpoko jendearekin, hau da, neurri batzuk aurrera eramaten zituzten, beraien ez nahaste hori gero ere defendatu ahal izateko, gero praktikan, noski, teoria da gauza bat, eta gero praktika dira beste batzuk. Hernando del Pulgarrek pixkat herri edo probintzia emigrante baten eta probintzia emigrante horrek ezarritako neurrien arteko hipokresia hori edo salatzen du, ez? Eta hola dio. Beste bat idatzitako gutun bada, Señor, sabido habrá vuestra señoría aquel nuevo estatuto hecho en Guipúzcoa en que ordenaron que no fuésemos allá a casar ni a morar. O sea, ezkontzera ez bizitzera. Así, me vala Dios, Señor, bien considerado, no vi otra cosa más de reír para el que conoce la cualidad de la tierra o la condición de la gente. No es de reír que todos, o los más, envían acá sus hijos que nos sirvan, y muchos de ellos por mozos de espuelas, y que no quieran ser consuegros de los que sean ser servidores. Pixka bat eginean hori. No sé yo, por cierto, Señor, cómo esto se puede proporcionar. Desecharnos por parientes y escogernos por señores. Ni menos entiendo cómo se puede compadecer de la una parte prohibir nuestra comunicación y de la otra henchir las casas de los mercaderes y escribianos de acá con los hijos de allá, e instituir a los padres ordenanzas injuriosas contra las que les crían los hijos, o les dan oficios y caudales, o dieron a ellos cuando mozos. Ikuste bezala, ideia nahiko argi gelditzen da, ez? Nola posible, ofizio basua nola Gipuzkoako probintziak eramaten zituen ere, neurri batzuk, alde batetik ere, diskurtso horiek ere nolabait, praktikara eramateko, ez? Orduan, labur belduz, ideiak honako bere lirateke, diskurtsoetan botatzen direnak. Euskaldunak Biblian jasotako herritarren oinordekoak eta lehen biztanlea dira, eta hori frogatzen alde batetik hizkuntza jatorrizkoa purua eta aldatu gabea daukatelako, ez gainontzeko Iberiar penintsulan bezala, hain zuzen ere, inola ere menperatu eta nahastu gabeko herria delako. Horrek eragiten duna da, tubaletik beratik, datorren herri hori inola ere menperatu ez dena jatorrizko noblezia naturala eta berezkoa duela. Eta horrekin batera odolgarbikoak direla. Hau, desente interesgarria, eta desente beharrezkoa, izan ere odolgarbikoa izatea da, inola ere kristau zarra, purua, judu edo mairuen inolako arrastori gabekoa izatea, eta orduan, hau ere, kaparetasunarekin batera aldarrikatzen zen zerbait da. Izan ere, oso elementu garrantzitsua zen, eta berriro Sevillara itzuliko naiz,
baina Euskaldunen kasuan inolako susmorik ez izatearen testu inguruan bereziki interesgarria zen. Adibidez, Sevillan ofizio santua eta inkisizioa nahiko gogorra aritzen ziren, eta burgostarrek bazuten, edo izate zuten beti ere susmori gehienak konbertsoak zirela edo. Eta Euskaldunentzako euskal identitatea oso erakargarria zen, precisamente beraiek ja etxetik odolgarbikoaren izaera hori eraman zezaketelako. Eta merkatarien kontestuan bereziki garrantzitsua zen, izan ere, Sevillan konbertsoa batzuk aritu ziren merkataritzan normal, baina beste batzuk jazarpenak jaso zituzten, edo enbargoak jaso zituzten, edo merkataritzan merkataritzan aritzeko zailtasunak ere uki zituzten, ez? Eta bukaeran beste idea oso esanguratsu bat eta diskurtsoak ere puntu horretatik eraikiko dira, eta da probintzia askeak eta burujabea dira, hau da, libreak dira. Hau nola materializatzen da? Berriro ere joango bagara Gipuzkoako armarriaren justifikaziora, honako hau esaten du. El mote y blasón que refiere Fidelísima Bardulia nunca superata tiene tan claro significado como resulta de los historiadores clásicos por quien está bien ponderada la siempre observada libertad de aquella provincia con las demás que comprendió la región cantábrica contra las invasiones y combates de cuantas naciones intentaron sojuzgar a España, sacudiendo de todas el repugnante yugo y por lo singular de la provincia de Guipúzcoa, basta saber, eta hau da garrantzitsuena, que voluntaria se entrega y agregáronse así a la corona de Navarra como a la de Castilla. Hau da, nolabait, Euskal Probintziei asumitzen zaie edo eraikitzen dute nolabait burujabetasun moduko bat. Hau da, menperatze eza hori eramaten da Gaztelako koroaraino, ez bakarrik Nafarroara, baizik eta Gaztelara. Beraz, Euskal Probintzia ez da gaztelan dagoela menperatua izan delako, baizik eta modu voluntarioan kapareak, hau da, nobletik noblera jauna aukeratu izan balute bezala. Nafarroa aukeratu zuten bezalaxe. Ideia horri jarraiki eta imaginatzen dut hau zailtasun handiz irakurriko duzuela, horregaitik zuma emango diot. 16. mendean, eta aukazu hemen, eta oso interesgarria da, Otxo Alvarez Isasagak publikatu zuen eta duela gutxi aurkitu da Gipuzkoarren historia bat, eta daukazue Gipuzkoako artxibo probintzialean ez bakarrik originala digitalizatua, baizik eta transkripzioa. Norbaiti interesatuko balitzaio, hementxe daukazue, eta hori da ekarri dizuena honea. Ikusi bezala, 1530 gutxi, Otxo Alvarez Isasagak honako hau jasotzen du, eta berriro ere paktuaren edo modu entrega horren burujabetasuna eta autonomia edo libre izaera horren ideia bat ikusi daiteke. Jasotzen du zergaiti Gipuzkoa joan zen edo zegoen Nafarroaren baitan, eta zergaitik Gipuzkoa atera zen Nafarroatik eta joan zen Gaztelara. Eta honako hau dio. Cuando Íñigo Arista, primero de Navarra, descendió de los montes Pirineos con la poca gente que tenía, los hijos de algo de esta provincia le ayudaron a ganar de los moros la ciudad de Pamplona. Y así estuvo después, por eso, esta provincia en la corona de Navarra. Zer gertatzen da, largo de tiempo después, un tal Ponce de Moretana, vizconde de Ana y gobernador general de Navarra, iritsi omen zen Frantziatik, eta Gipuzkoa akatu nahi izan zuen, ez? Junto mucha gente y 50 que pasaban de 70.000 franceses, Gaskoiak eta Nafarroaki, eta sartu zen Gipuzkoara, quemó Berastegi y procedía a quebrantar a los hijos de algo de Gipuzkoa, su hidalguía y su libertad. Hau da, konfliktoa da, Nafarroak nahi diola Gipuzkoari bere kaparetasuna eta bere askatasuna ukatu. Eta orduan zer egiten du Gipuzkoak? En defensa de esto, y viendo esto, los hijos de algo guipuzcoano, en defensa de su hidalguía, salieron al encuentro de Beotíbar, eta gero bukaeran jartzen duen arabera,
Así salieron los hijos de algo guipuzcoano de la corona de Navarra y se encomendaron a la corona de Castilla. Ikusi bezala, oso izaera autonomoa, aktiboa emate zaio probintziari, ez bakarrik Nafarroako probintziaren, Nafarroako erreinura, baizik eta Gaztelako erreinuarekiko ere. Eta horri deitzen zaio paktismo hau da, paktu bidezko elkarketa. Era berean ere, askatasunaren ideia hau muga diskurtsoarekin ere ikusi daiteke, ikusi bezala diskurtsoa guztiak ez zuten zertan eduki jatorri bibliko bat edo tubal, baizik eta askotan ere moldatzen dira beharraren arabera eta askotan dauzkat ere beste fundamentu funtzionalagoak. Eta muga diskurtsoa izan zen, foru legeak eta batez ere aduana kostaldean izan ordez, Gasteiz inguruan eukitzearen arrazoia defendatzeko erabili zuten diskurtso garrantzitsuenetako bat. Hau da, hain zuzen ere, Gipuzkoar kaparek modu askean erregearen edo monarkia hispanikoko edo gaztelaren erregearen subdito gisa edo menpeko gisa, baina modu ikusi bezala paktu bidez edo autonomoan, muga defendatzen diote erregeari. Horrek esan nahi du, foru lege horiek, foru lege horien existentzia noski antzinakoa dela, baina adibidez aduana gogorarazte zaio erregeari muga defendatzeko Gipuzkoarrak edo Euskaldunak behar dituela. Izan ere Gipuzkoa beti izan da muga territorioa, ez bakarrik Frantziarekin, baizik eta bere garaian Frantzia eta Nafarroarekin. Orduan, Gipuzkoak mugaren izaera hori betikoa izan du, eta hori zen defentsa egiteko argudio nagusia, ez? Hau da, guk babestuko dizugu muga, baina aduana, hau da, hain zuzen ere, aduana kostaldera eramango badezu, lurralde hauek ez dira bat ere emankorrak, menditsua dira, jendeak alde egingo du, eta nork defendatuko dizu muga. Hori da, ideia nagusia, ez erregeari botatzen zaiona. Hori dela eta muga, barnealdean zegoenez, askotan provintzia eguei ere, provintzia exentas deitu izan zaie. Bukatzeko, eta hau ja ez da nere atala, baina, jakin dezazuen, identitate edo diskurtso hauek nolabait aro modernoan eraikitzen, garatzen eta moldatzen dira, baina horiek nolabait aldatu egiten dira aroaren garaiaren aldaketarekin batera, ez da. 19. mendean nolabait bateragarritasun hori ezaugarri zuen identitate edo errelato hauek nolabait konfliktoan sartzen dira, zehazki, monarkia hispanikoa edo bere aparatu guztia ere aldatu egiten duelako, ez? Eta esan bezala, estatu liberalaren finkapenak foru legeekin talka egiten duen momentutik, konfliktoa sortzen da, eta ordura arte erreinuarekin oso bateragarria zen imaginario kolektibo hori ja ere talkan sartzen da, ez? Ja sortzen diren, esan bezala ere, Espainiar nazionalismoa sortzen da eta Euskal nazionalismoa sortzen da, ez duela zerikusirik aro modernoan dagoen diskurtso identitario berdinarekin, hain zuzen ere, errealitatea eta gizartea bera ere aldatu egiten delako eta beharrak ere aldatu egiten direlako. Hori dela eta ikusten duguna da, ja konflikto bidez ulertzen dela, eta horregaitik 1872ko pasarte txiki bat ekarri dizuet ikusteko, jada ez dela batera, hau da, diskurtsoak ja ez duela bat egiten botere zentralarekin baizik eta konflikto bidez antzematen dela. Hain zuzen ere, Casimiro Jausorok El Fuero y la Revolución idatzen zuen, hau esate zuen, ez? Tengamos la calma necesaria ante tan injusto proceder contra un pueblo leal a la par que verdaderamente libre y enérgico. Hau da, ja, ez da asimilazio edo bateratze natural bat, baizik eta 19. mendetik aurrera ikusten dena da, ja, konflikto baten existentzia, atake baten, asumitzen da atake bat bezala euskal errelato egiletatik, eta horren bestez, kontutan eduki behar dugu, Espainiar nazionalismoarekin batera ere, Euskal nazionalismoa sortzen dela, eta horiek daukaten garapena, naiz eta aro modernoan dauden ezaugarri batzuekin mantendu, beste identitate jakin bati buruz hitz egiten ari gerala. Horren bestez,
euskal identitatea aro modernoan eta euskal identitatea Sabino Arana eta gero ez dela bateragarriak, ez? Azaldu dugun guztiagatik. Honekin guztiarekin eskerrak eman nahi dizkizuet, nire korreoa ere jarri dizuet, norbaitek galderak egin nahiko balitu, edo zita dokumentalak gehiago irakurri nahi baditu nondik atera ditudan, edo artxiboko eta bar emateko, preste egongo naiz, eta hemen orain norbaitek galderak balitu ere, erantzuteko oso prest nago. Eskerrik asko. Piztu inbarko da, bai, eskerrik asko hitzaldiengatik. Nik kuriosidade modura, galdetu nahiko nizuke, ia Gipuzkoar identitatearen eraikuntza hortan, ote dagoen, bote zegoen garai hortan, beste, Bizkaiara edo Nafarroan kontrako iritzirik edo bata bestean handik bere izin nahirik edola, ia hori garairen batean izan otezan eraikuntza identitario horren parte edo ote zegoen horrelako zerbaiten izpirik edo. Eskerrik asko. Eskerrik asko galderagaitik, egia esan, nik pertsonalki irakurrieten guztian, ez dut horrelako zeo zer topatu, baina egia da, ziurrenik existitu izango zela, ez? Adibidez ikusi dugun, Otxoalare Disasagaren kasuan, nolabait Nafarroatik ateratze horren zergaitia Nafarroako eraso baten, eraso baten asumiziotik edo egitea, iruditzen zaitera izan daitekeela Nafarroarekiko iritzi negatibo bat, ez? Hau da, Nafarroak haiek edo Gipuzkoarrak nolabait kaparetasuna defendatu nahi horretan, atatzen zait erderaz, mitiko jokaldi zikin bat egin izan baliote bezala, ez? Haien kaparetasuna urratu nahian. Hori posible iruditzen zait Nafarroarekiko ikuspegi ezkorra, bai. Baina, gehiago begiratuko nizuke eta hobeto azaldu. Gabon, kaparetasuna interesatzen zitzaien askori ez da, baina hori galestia izango zen. Dirudunak bakarrik ahalko zuten kaparetasun hori edo hidalgia hori eskatu eta lortu ez da. Jende soilak eskatzen zuen baitare. Errentero jendeak adibidez jabetasunik ez zeukanak. Bada askotan konflikto bat eta egia da epaitegietara jutea garestia zela, baina egia da garai horretan ikusten duguna da epaitegietara jente desente juten zela. Hau da, ziurrenik garestia izango zen, baina nik Sevillan ikertuta dauzkaten merkatarien kasuan, edo zapatari, edo zilarginaren kasuan, hau da, artisauen kasuan, horiek ere beraien kaparetasuna eskatzen zuten. Eta merkatari batzuk, noski, oso aberatsak ziren, baina beste batzuk maila baxukoak edo erdi mailakoak ziren, asko arruinatuta egon zirenak ere, ordun, iruditzen zait, ere egia da, Sevillan adibidez ikusten dena da, modu kolektiboan eskatzen dutela, taldeka, egun berdinetan, lekukoak, auzietan normalean, lekukoak eskatzen ziren, defendatu nahi zuten hori berresten zutenak. Eta egia da, bazituztela estrategia batzuk kaparetasun hori erresago lortzeko, ez? Adibidez, lekukoak errepikatu egiten ziren, edo taldean joaten ziren, eta kasu batzuetan adibidez, Gipuzkoako korregidore batek edo aipatzen du askotan lagundu izan dituela paisanoak kaparetasunean. Orduan, imaginatzen dut, etzela zerbait oso garestia izango, bai dilatatu ahal izango zela, baina behintzat Sevillako kasuan ikertu dudan arabera,
behe mailako jendeak eta merkatari oso txikiek ere prozesu hori hasten zuten. Seguru hemen bertan, hemen Gipuzkoan, hori ez zala eskatuko, hemen barruan, hori Sevillan bai, kanpo tartzirelako, han justifikatu bertzulako, baina hemen oso raro izango zen hori eskatzea, nire iritziz, Hidalgia, gaurraraino aliatu zaigu hori. Nik ezagutzen de jendea, bain dela, ez dakizen bat, 60 urte, Hidalgia papera zeukan, eta gehiago uste dut Hidalgia hori erabiltzen, Hidalgia ezagutzen genduen, ez kapa hori nertzako izen berria da. Baina bai, berak esaten zuen, nik Hidalgia eman diez, eta Nafarrok gehiago erabiltzen zuen Hidalgia. Eran senyorial bezala beste erabatea. Baina, ez dakit, Sevillan eskatuko zuen, baina hemen gabezia ginenak, ez gendun sakola eskatuko. Seguru. Ez dakit, erigitziz, Bai, Gabon. Jakin nahiko nuke, orduko lehizak, garaiantako lehizak, nola ikusten zituzten teoria hauek dualismoa, bat iten zuten, bazeon borroka ideologiko bat, osan sinismen bat, ez da giterdin mito, nola orduko kultura aldetik anauziak, lehizak, zer akizu hortazo? Esan ez du erregeak, ez? Ez, Elizak. Elizak, bale. Ez, ikusi bezala, Elizak honekin guztiz bat egiten du. Azken batean, monarkia hispanikoaren elementu esanguretsuena da nolabait monarkia konposatu badela, da, entitate asko osatutako egitura badela, eta horren bestez, garai orduko ideologia edo iruditegian horrelako ideiek zeharo egiten zuten bat. Hau da, ez ziren kontrajarriak. Are gehiago adibidez, ez bakarrik Elizari, ikusi dugu Eliza, abade baten iritzia, beste zita bat ere Eliz gizon baten partekoa da, baina, hau da, botere egituretan, errelatu hauek ez ziren, edo mito hauek ez ziren jarraitzen, osea, are kontrakoa, auspotu egiten ziren, baina ez ziren ere esklusiboki Euskal Lurraldetan gertatzen, esan bezala Galizian ikertu eta Galiziako mito fundazio nagusietako Santiago Apostoluarena da. Orduan, mitoa guztiek egitutena monarkia konposatuaren izaera katoliko edo kristau hori areagotu. Horregaitik ez da zerbait kontrajarria edo jarrai, edo jazartua edo jarraitua izateko. Baita, jarraituta honekin, eta noiz apurtzen da mito honen nagusitasuna? Propio gizartea ere aldatu egiten denan, hau da, 19. mendean, aro modernoaren bukararekin eta aro garaikidearen hasierarekin, ja monarkia hispanikoa bihurtzen da, edo estatu liberalaren sorrera horiek forulegeekin zeharo talka egiten dute, eta orduan, Euskal provintzia hauek proposatzen duten iruditegi horrek zeharo talka egiten du Espainiar nazionalismoak proposatzen duen iruditegiarekin. Eta orduan, horren erreakzio bezala ere Euskal nazionalismoa beste edo talka edo konflikto baten iruditegitik sortzen da. Ja ez direlako bateragarriak, baizik eta konfrontazio bidezkoa da. Denaen, hau ez da nire jakintza esparrua, hau gehiago da aro garaikideko pertsonena, baina bueno. Nik komentario bat, lehengo kaparetasunari buruz. Berak esan duen bezala, bertakoei kaparetasun eskatzea kontra esan izango litzateke baitere, ez da? Esan dut, zu jartzea, zure bizilaguna jakinda baserri batekoa dela, esatea bera ez dela kaparea, ez alginan badanak kapareak. Hori dako... zergatik, hemen ez dagoelako borroka hori, borroka dala,
Bai, baina baita ere bertan eskubide politikoak izateko eta eskuratzeko eta bar, adibidez, udaletako kontzejuetan eta parte hartzeko, etzan kaparetasuna kasu batzuetan orain aipatuko dut, bai, baina beste batzuetan justifikatu behar zen jabetza batzuk egitea. Bezino millarista izan Martina, bai, jabetza batzuk izan behar dituen. Orduan, debatea beste fase batean dago nola baita esateko. Horregatik. Baina, esan etena da, diskursoa edo eztabaida beste batean dago. Eta horrein izango duten adibidearekin aipatzen zen, baina adibidez, aginan usurbilen, 1580 ez goatzen urtea zintzan. Urdaiaga jauretxeko alaba eskontzen da Antonio Ortiz de Vitoria Leguizamon, bizkaitar batekin. Eta arek baserrira iristen denean, eskatzen du aginako komunitatean parte hartzea. Bertako jurado edo izatea, zinpeko izatea, eta bertako esaten dute, ez, berak aurkeztu egiten du bere kaparetasuna justifikatu egiten du pleito horretan. Zergatik, bera Bizkaiti dator, eta orduan nor besteak ere biltzen dute, bai, baina ez zara Gipuzkoarra eta bar. Pleitoa nahiz gogatzen orain guztiz nola da, baina bai da nola bait kanpotik datorren bat saiatzeko esartzea bertako erakundeetan. Edo beste batzuk ere badaude, kanpotik ona datozen merkatariak, ez? Flandesetik datozenak edo portugesak, batzuk gainera Portugaldik datozenak badira judutarren ondorengoak. Orduan, hor ere badaude horlako kaparetasuna eskaerak, baina kanpotarrei bertan. Orduan, lehenengo Amaia, mila esker, eta zorionak ere zure hitzaldi honegatik. Gustatu zait nola presentatu duzun mitoa versus historia zientifikoa, baina nola aldi berean uztartu dituzun biak, nolabaiteko herri baten legitimitatea edo azaltzeko baliogarri bezala. Galdera ez da zuretza, baizik pixka bat, honen antolaketan edo ari diren entzat. Aipatu duzu ondo nola, Gipuzkoarra izateak bazaukan horrelako nahi bat edo nolabaiteko botere bat ere batzuetan aukeratzeko Nafarroaren barruan egoteko edo Kastilaren barruan egoteko. Eta galdera da zergatik lehenengo hitzaldi honetan oso ondo aintzina-aintzinako kontuekin eta mitologiakin hasten geran, eta gero kolpetik pasatzen gera 1025ko Gipuzkoako sorrera horretara, eta 1000 urteko edo 10.000 urteko salto horretan zergaitik ez dagoen Gipuzkoak orduan, hemen bizizan jendea, Nafarroan bizizaneko historia zergaitik dagoen utxune hori. Ez dakit ez tan interesatzen, edo zerbait apatu nahi da, edo ez dakit. Por alusiones, esaten den bezala. Hasiera ban esan dut, zergatik den gaur hitzaldi hau, eta da, agenda kontua batik. Etzi itzingo dugu Goierdiari buruz eta garai horri buruz. Orduan ez da ez tali nahi, besterik gabe, esan den bezala, agenda kontuegatik, gaur izan da Aro Berriari buruzko hitzaldi bat, bihar izango da baita ere Aro Berriari buruzko, eta ez izango da Goierdiari buruzko edo Erdiari buruzko hitzaldia, besterik ez dago.